Bueno, nik uste dut e, bai bildu osatzen dugun alderdiok konstiente garela momentu honetan eh herri honek bizitzen ari duen momentu politikoa, ez? Eta arduraz jokatzeko hitza eman genuen aspaldi eta nik uste dut eh hiru alderdiok gubilduren isena hitze egin dezake ugarrita garbi eh ardura horrekin bukarar arte joango gara eta momentuan eskatzen den e, erabakiak hartuko ditugu. Nik uste dut, sentzu horretan, amaiurrekin izan zen bezala, e, amaiur izan zen benetan, e, momentu politiko horretan beharrezkoa zen apostu politiko bat, eta ziur gaude, e, datosen hauteskundeak ematen direnean, bildu neurrira gongo dela, momentu politikoak eskatuko duen neurrira. Sí, decía que Bildu se comprometió a estar a la altura del momento político que estamos viviendo en este país. ¿no? Eh, así lo demostramos en el primer paso, en la alianza de los dos partidos y las personas independientes que conformamos Bildu. Y en ese sentido tomamos el compromiso de llevar hasta el final ¿no? nuestra responsabilidad. Yo creo que un nuevo paso fue la alianza con Aralar para las elecciones generales. Y en el momento en que lleguen las, las eh, parlamentarias de la CAF, estoy seguro que, tanto, que Bildu, por lo menos, sabrá estar a la altura ¿no? y que si se plantean alianzas que sean buenas para el conjunto del país, las llevaremos a cabo.